Kamera, adibidez zigor ekintzetan loturiko polizi aktuazioetan hor martxan jezakegu kamerak eta martxan jartzeko nahiko erreza da. Bakarrik bi ikutu eman behar dira kameran eta automatikoki grabatzen hasten da kamera. Kalean pertsona batekin eukin dezakegun polizi aktuazio batekin, adibidez edo delitu bat momentu berean gertatzen ari bada, erabilgarria da kasu horientzat. Segurtasuna azkenien da kaleko pertsonentzat eta bebai guk eukin dezakegun aktuazioentzat bebai baliagarria da guztiontzat eta nik uste dut onurak ekar dezakela. Azkenean eukin dezakegun ekintzetan gehiketa bat emoteko gure bermearentzat eta segurtasunarentzat bai. Turno amaieran bunkerrera etortzen gara, hemendik kamera kentzen dugu, gero kargatzen uzten dugu leku berdinean eta holan irudiak gure sistemara pasatzen dira automatikoki.